Ze Abaraxka ditu hiru lau proiektu diferente. Orduan, astelenetan, adibidez, familia eremua deitzen diogun espazio batean bihurtzen da Abaraxka, eta hor, 0-5 urteko haur eta familiak etorri dakiezke, baina soilik astelenetan. Asteartetik ostiralea ludoteka edo deitzen diogun, edo hor etortzen dira LH bat, LH6, baina gurasorik gabe, gaztetxuak beraie bakarrik. Larun batetan dakagu Abaraxka ibiltaria, hor edozein etorri daiteke, antolatzen dugun ekintzaren baitan. Ekintza horiek saiatzen geha antolatzen haurran, familian, proposamen eta parte hartzetik, edo herriko eragileen eskaeratatik edo. Eta gero ditugu udalekuak 3-12 urte artekoentzako uztailean zehar. Orduan guretzako da espazio hezitzaile bat, aisialdiko espazio hezitzaile bat, ze guk ez dugu ulertzen aisialdia ez bada hezitzailea. Eta orduan saiatzen geha jolasian, modu divertigarri batean, modu atsegin batean, herriko haur eta gaztetxoak hezitzen, ez?